lau zatikan, lau bidaiak kontatzen dira, da ziru jau bat ospartzen dana, ziru jau gisa lanean, orduan zauze kilikagarriagoa behar du eta bihurtzen da ontzi itxasontzien kapita. Eta hori bere, itxasontzi horietan urtetzen da, eta gauzautik ez dut, beti ekaitzen bat bidaltzen du lurralde, fikziozko lurraldeetara. Lehenengo bat zuen irikuten, gui berda 12 aldiz ondiagoa, bertan daudenak baino. Eta kontatzen dien bide historia. Baina, historia guztien atzean dago, Jonathan Swiftek aurreko 10 urtetan, berezitik politikaren munduan ezagututako guztiaren oihartzuna. Gobernu motak, gizartean funtzionatzeko sistemak, irogizatu eta kritikatzen ditu. Gizarte satira erraldoia da. Eta giza kondizioaren metafora gordin bat. Bigarren bidaian alderantziz, Uli berbera da 12 aldiz txikiagoa, bigarren lurraldotan bizi direnak baino. Perspektiba aldaketak erraldo izatea ipotxe munduan, edo ipotxe izatea erraldoien munduan, espaldatzen du ikuspegia. Eta hirugarren bidei batean beste gauza asko kontatzen dira, eta laugarrena ere oso gogoan izateko da. Owens aurkitzen ditugu. Laura esan da, dira zaldi batzuk, zaldi moduko personaia batzuk, gizakiek baino askoz txukunagoak, leialagoak, zintzoagoak, eta han horiek ikaragarrizko izua, mesfidantza eta ikara eta beldurra diote gizakiari. Eta azkenean, guri bere kontatzen die lurralde hauetako agintariei nolakoa den bere herriaren sistema. Aprobetxatzen du kontatzeko indarrako sistema soziopolitikoa.